Joan eta tokia prestatu ondoren, berri
Ni ikusten daunak, aita ere ikusten du. Nola diozu, erakuts iezan duzu aita, ez duzu sinisten, ni aitara nagoela, eta aita nigan. Nik esaten dizuetana, ez dizuet bere kabuz esaten. Nigan biziren aita da, bere ekintzak burutzen egitena. Sinets ez aita zuen, ni aitara nago, eta aita nigan. Besterik ez bada ere, sinetsi egin zenatik. Egiaz diozuet, nigan sinisten duenak, nik egiten ditudan egintzak burutuko ditugunak ere, eta are handiagoak, ni aitarena bainoa. Jaunak esanak. June, amelia, aikari eta gure zorinak. Zorinak bilozutik, esan zuen, bezala, eta giza, Euskal Guzako suportan eta zilean zira, baino, minaren zailatik, giza, konbizio suportetan, egitxan zuen, gaurkoan egun handia du, zuekin, eta zuen familioekin, eta parrokin osoekin, konpartitzen, zuen bereziak. Eta gure bizitzak egiten ditugu gauzak gehienak aztu egiten ditu. Zue konbentez oso gaztezea dira. Gure eta jatzean, gaur zer ere, ondera mila espezieta egin duen, egan dugu bazak aztutzen zaigu gehienak. Gauzak importanteak bakarra gelditzen zaizkin gogoan. Eta hau horietako bada. Lehenengo jaunartzea, oso momentu berezia dela. Eta horregatik, segituko naiz, gaurko eguna zaparte ere, nik esantatik zehozer ere ditzen zuen, bizituzilako bihotzen. Eta hiru gauzak esango dizkizuen. Lehenengo, zer da gaur importanteena? Arropa, edo zapatak, edo perukeria joateak, edo beduraldiak, edo opariak, zer da importanteena, eragin duzuen. Lehenengo aldiz, hartuko dizuela Jesusen dagoetan. Hori da importanteena. Eta, hori batzuk, bataioa, oskatu dinun, hemen, eta hau da, bera pauso handi bat egiten dezuen, zuen kristau bizitzan. Ez da, emuda, izango ditzateke, meta horretik bat ezela. Gero, balirako daude, ezagukatzen hemen, segituan dizuela, oso momentu importantea. Aurrera pauso handi bat da. Eskalon handi bat gaurkoan agizenate gazteakatzen. Oso importantea horretik. Eta importantea da Jesus zuen barnean hartuko dizuela. Bigarren gauza, esaten dizuetena gaurkoan. Gure bizitza, eta urteekin esan ditzake gero eta gehiago baltzen dira hortaz, mundu dagoen altxorrik handienetako bat behintzat da adiskideak edukitzen. Adiskide honak, benetakoak edukitzen. Eta daukagun altxorrik handienetako bat. Munduetan didua baino gehiago, ondasuna baino gehiago, fama baino gehiago, askotaz ere gehiago, balio du adiskide honak. Benetakoa izatea. Biblia berehala dio, adiskide bat duenak altxor bat daude, ala esaten du Bibliak. Eta, jakina munduetako adiskideak, humanoak gara, desagertzen gara, gaur bizitzera ez da nola, gaur egun medio eskototen gure garatzen dut ezagu, kanpoan zauden egin egiteko, telefono fijo batetik, deitu behar du, markatu, eskutik bat du, oain bideo gramadak, badaude, osaitik, edo zuturitaren da ere, baita ere, hautik gauzak, moderno bat ere, egitatu dituztez, edo esko, uste dezula, pertsona, edo kulturi bat, edo oskalo, betu dituzue, edo ikusi dituzue, baina, hala ere, munduetako lagunak, desagertu daitezke, edo oskalo,
beti gurekin egongo dena. Eta da Jesus. Jesusek sekulan ez digu utzi egin. Hori ez ez du. Beti gogoarekin. Edozein egoera edatu dela gure bizia momenturik zailenetan ere, momenturik ilunetan ere, ez ez du. Jesus da gure aizkoia. Beti maite gaituena. Gera bezala gauk maite gaitu Jesusek. Eta guk ere hori beti gaitu egiten. Bizitzan edozein momentutan ez ez du. Jesus da aizkoirik horrena. Eta hirugarren gauza, da gure adiskidekin tratua edukitzea ezinbestekoa da. Gure artean txikitan, ez dut egiten, eta ikasi dago horreko gauza da izketan. Euseraz, erderaz, txinon mandagunez, euseraz ez dutela, baina ezinbestekoa dugu izketan, hitzeiten ikastea bestetik komunikatu ahal izan. Jesusekin modu berezi batean hitz egiten dugu. Ez dugu hitz egiten gure artean bezala, ezta? Oiarekin, bezala, Jesusekin hitz egiten dugu beste modu berezi batean, gure barnean, gure bihotzean. Eta hori baita ikasi behar dugu. Ikasi dituzuen, horazen dut importanteenak. Aita gurea, agur Maria, aintza, hori horazizio esaten, eta hori da, Jesusekin hitz egiteko modu bat, baina ez da bakarra. Baita ere, gure bihotzean, berari laguntza eskatzea, gure kezkak berarekin komentatzea, hori ere ezinbestekoa dugu. Beste bat izan daiteke, Biblia bat hartu, pasako txikitat, irakurri eta hori meditatzea, hori ere ezinbestekoa dugu Jesusekin, gure adiskide gorenarekin tratua edukitzeko. Eta oain, komunike horrela, gerotak gehiago egiten zuen. Igandero, komunikoa hartzen dizutelarik, komunikoa ondoan edukizazuen solasa utxo hori Jesusekin. Zuen dutokin, berik itxita, alaba, itzegin Jesusekin. Gaurkoan esan dizuet, zehiuroz normalen esan gabezkio Jesusekin. Alaba, eskerrak gabezkio. Bigarrenik, markazio eskatu bete zerula gure egiten, eta hirugarrenik gauza honek eskatu, edo berarekin gure kezkak, edo gure pozak, edo gure tristurak konpartak. Zorionak, gauza askotik esaten egin, baina horrekin uste irudikin hasi. Egun eran izan ezazuela, bihotzean egin horrela ezazuela, batez ere gaur ez duen sentitu hori. Jesusenganako fede eta maitasun hori beti egoten zuena. Espiritu Santua
Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten ez du bere otoan. Ura da opari bintotxa gehiago hiriko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik asko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko ikarak eteru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespera kantatzen. Erruki zakizkigu arren guztio betiko biztibide zago. Jainkoaren
zure errukiari esker bekatutik garbi bizi daitezen eta eskualdietan sendo beteko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei bakea uzten duzue, nire bakea ematen begira zure erizaren sinistu eta ez gure pekatuei eta zure gogoa zela mailu zure izan bakea mamatasun, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan jaude bakea beti zure
gora elkartu subira hotxe daude egizten oso ongi laguntza oso guztora eta guain ditugu zeneko pertsoa eta horidenak kantatzea eta bukaren amamik Eta zure espirituarekin.
Amen. Bikaina, esan dezazula guztiok, zoazte, jaukaren bakean. Eskerra jainkoari.